Urdaibairi 8 punto, 7 punto hor tarte hori daukagu, horrek ez du esan nahi distantzia hori dagoenik, ez da, uste dut oso berdindua dagoela eta ikusi beharrik ez dago gure garaipenak nolakoak izan diren. Segundo terdiko distantziakin bigarreiko eta Urdaibairen kasuan segundo erdia, orduan oso berdindua dago. Osertz Aldairen hitzak, Hondarribia eta Urdaibai lanean gogor, konparaketa egiten badugu, begira, Hondarribia Orio, bigarren txandako garailea hortxe da, lehiakor, nola baita izateko, Urdaibai ere hurbil, 2 segundu. Hori da, eta Oriok 19 eta 28 egin du, lehen ere aipatu dugu, denbora oso kontuan hartzekoa dela, eta momentuz, 2 segunduan 3 traineru. Eta beste behin ere, Galiziarren arteko borroka ikusten ari gara, Tirán Cabo, Cabo Tirán, Suso Núñez, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, cuartos en San Censo, cuartos en Moaña, cuartos en la clasificación general, está bien, ¿no? Sí, está por encima de lo que esperábamos a estas alturas de la temporada y bueno, lo que nos obliga es a ir muy centrados e intentar no cometer fallos. Esta tanda de honor ha estado marcada al inicio por esa subida del viento, ¿creéis que os va a afectar? Bueno, aquí con la igualdad que hay, cualquier cosa te puede afectar un poquito, ¿no? Nosotros tenemos que hacer nuestro trabajo e intentar hacerlo lo mejor posible. Sabemos que Urdaibai y Hondarribia no son de nuestra liga, están un poquito por encima. Y nosotros, pues bueno, ahí a mantener la lucha con Cabo hasta la última parada. ¿Qué opinión te merece este campo de regateo? Bueno, es espectacular para el público, pero para el remero se le hace muy duro. Mucha suerte para Tirán. Gracias. Suso Núñezen azalpenak, Tirán eta Cabo, lehia bizian, zelkapenean Cabo 25 puntu ditu, Tiranek 24, eta orain ere, parean dira. Beste segundo bat Hondarribiaren alde. Hondarribia aurretik, Garbi, Oriok 6 eta 20koa markatu du aurreko txandan. Argiziagoa, lehen pikain atera eta Hondarribia, Urdaibai. Hondarribik 6 eta 18, ia 19. Bermeotarrak bigarren, hor dira, 2 segundu. Orain ere ez dakipa, Mikel? Tirán Caboren aurretik. Beste segunduren batez ote dion jan, Hondarribiak Urdaibairi 3, eta konparaketan Hondarribia jadanik Orioren denbora hobetzen. Es el segundo largo todavía, sigue largo. Begira, Bermeotarrak hemen, oazen metro batzuk, Bou Bizkaia ontzira. ¡Ay! ¡Ay! ¡Directo! ¡Va! ¡Tírate y estira! Chavales, 6,5 atrás. ¡Ay! ¡Ay! Buen ritmo, buen ritmo. Sigue largo. Sigue largo. ¡Equipo! Escúchame. Grande a popa. ¡Pase! Grande a popa, esan du horrek esan nahi du, hala sartzerakoan, bularra altxatzeko. Postura onarekin, postura eskatzen gorka eta oso lasa hitz eginez. Hortxe dira. Bermeotarrak hor hurbil daude. Hondarribik hori bat, Urdaibairi 2, estorpada puntu hontan Kaikuri 4. Gogoratu, Kaikuk irabazi duela lehenengo txanda, baina bigarrengoan Oriok 10 segundutan hobetu duela zestaokoen denbora. Hori da, eta aipagarria egiten zait, edo gogoratu araztekoa behintzat, Malagan eta San Xenxon Hondarribiak irabazi zuenean, 8. minuturako estropada hausia zeukala eta gaur halakorik ez dela gertatzen ari. 3 arraun elkarte 2 segundutan. Hondarribia, Orio eta Urdaibai. Eta hemen gaude Caboko ordezkariarekin, Manuela Placesekin hain justu ere. Vaya pelea que tenéis las dos embarcaciones gallegas, Pues sí, la verdad es que nos cuesta ahí despejar. Estáis terceros en la clasificación general, es un buen comienzo de liga, ¿no? Es un muy buen comienzo para empezar a acumular puntos y bueno, estar sin agobios para de cara a final de temporada. Estamos viendo nuevamente en esta regata de San Pedro una pelea entre Tirán y Cabo. De momento vais marcando el peor tiempo en esta tanda. ¿Qué esperas para la regata de hoy? Bueno, a ver, es una regata complicada, 5 ciabogas es muy duro para los chicos, pero bueno, a ver si después en el último largo somos capaces de recuperar un poquito y aguantarnos ahí. Y a ver si vais un buen resultado para el viaje de vuelta, ¿no? Que supongo que motivará eso también. Sí, eso desde luego. Gracias, suerte. Gracias. Cabokoak
Emakumeen leia nortxe burrukan, itxaropentsu, ea bihar ze gertatzen den Eusko Label banderan Donostian, eta gizonezkoen artean ere, beti bezain lehiakor, tiran kabo tiran, burrukan, une honetan tiran behin-behineko sailkapenean 6. alitzateke eta kabo 8. gaur eta orain artean. Beste segundu bat, atera du Hondarribiak, hor balantza egin dute, sartzerakoan. 9 eta 38 hori jok, Hondarribik 9 eta 34. Urdaibai, traineru bateko atzerapenarekin, 3 segundora. 9 eta 37 horiok, 9 eta 38koa markatu du. Eta hor Joseba Amunarri zentzuten dugu, guazen, ateratzekoan eskatu behar, ziagoatik ateratzekoan. Begira hor, hankekoa hor sartzen du, arrauna eta balantza nola egin da, balantzako oskorra. Hauxe da momenturik onena berdeentzat. Hondarribiak hori lau, Urdaibairi lau. No, eutziatzea. Multza! Aramerri, bere mutilegi. Elortegi eta Nando Rua, hankeko lanetan, Bo Bizkaia traineru horretan. Eta Salvador bera hor, Miguel, espalda estribor ikusi genuen mutilea, pixkanaka. Bi estropada segidan jokatuz. Kontraenkean berriz, David Iglesias, estriborrean, iaz hor joan zen. Salvador arrobiko mutila da. Hori da. Hori ligan bere alde dago. Eta hoge da bestea gau, ba hor espaldan. Badakite ez dutu beharrean direla, Bermeotarra. Hondarribik Urdaibairi 3 eta konparaketa eginda, aurreko txandako garaileari hori jori ere 3. Nik orain kontu bat ikusten dut hemen. Bi traineruen abiadura oso antzekoa dela eta oraindik biziagoa falta direla. Eta hor detaileek erabaiko dute. Agustin Aranburu, Bermeotarren presidentearekin nago hemen, arratsaldeon. Ya sé que no te sueles mojar mucho, Agustín, pero ¿qué esperas para la regata de hoy? Como va la cosa, si quedamos segundos, yo creo que sería un logro importante, porque un poquito otra vez tenemos otra vez con las puñeteras calles, ¿no? Ya veremos a ver si mañana tenemos un poquito más de suerte en Donosti. Las calles, la bajamar, quizás el viento, todo eso juega en contra. Pues sí, estamos ahí en la entrada de la Bocana, la calle 1, la gente dice que es la peor hoy. Bueno, esperemos que mañana nos toque la mejor. Bueno, mañana será otro día, ahora estamos viendo una bonita pelea, 3 segunditos solo con respecto a Hondarribia. Bueno, sí, Hondarribia vamos a dejarla, vamos a ver Ori y el Kaiku si quedan detrás nuestros. Sería un punto, si no sería la cosa ya se pondría mal. Mucha suerte, gracias Agustín. Cariko. Pragmatismotik egin du bere hausnarketa Bermeotarren presidentea. Ni ados nago gaur, transmisioen hasieran esan dugu, entrenatzaileek laugarren kalea nahiago zutela, etzat iruditzen aparteko alderik gaur egongo denik. Asko ez da behar gaur egun. Oso gutxi. Bandera alde batera do bestera joateko. Aukeran jarrita, nahiago gaur, laugarren gotik joan. Baina handik ere bandera eramateko egin behar da. Erregalorik ez. Pasaren astean ere esan genuen, hori aurrenekoa izaten da, norberak bere lana egitea. Hondarribia, 4 segunduko errentarekin Bermeotarren aurretik, eta orain arteko kronorik onena markatzen. Orioren erreferentzia hor 13:02, eta Hondarribiarena 12 eta 57. Urdaibaik 13:00, gero Orio legoke 13:02rekin, Tiranek 13:06, San Juanen denbora, eta Kabok 13:07. Kaikuk baino hobeagoa. Kaikuk bere txanda irabazi du, baina orain laugarren maniobra egin eta gero 7. ditzateke. Ja, gaur ere, pentsa, Kabo eta Tiren, estropada bikaina egiten. Eta hauena, dagoeneko ez da sorpresa. Laugarren estropada eta lautik laurak estropada honak egiten. Horrek esan nahi du, urte osoan, uda osoan, hortxe izango direla. Nola Kabo ala Tiran. 4 segundutara. Hondarribiaren atzetik Urdaibai. 3-4. Horrek esan nahi du, Urdaibai Orio baino segundu bat, 2 segundu bizkorrago doala. Eta Oriotarrek bazuten itxaropena banderari begira, ematen du hori garesti dagoela orain eta Hondarribiak orain artean 2 irabazia ditu, laugarren jardunaldian
agian 3 garaipen izango ditu Orbañanosen kuadrilak. Asko da hori. Oso ondo Edo asko izan daiteke. Oso ondo bideratua darama, baina ez dauka deskuidatzerik. Maila aparteko kontrarioa dauka, beste kalean, eta horra, handoaz. Horein zuloa aprobetxatuz. Laugarren kalea zerratik nahi zuten entrenatzaileek, sokora sartzeatik, urak leunagoa edo babesa egiten du, eta horren bila. Eta Tiran Kaboren aurretik, orain Kabo estutzen, beti bezala, hor beste burruka eta seguru asko, bien mesedetarako izango da, orain azken minutu hauetan izango duten lehia gogor hori. Hori da, alkarren ondoan, kareletik karelera, mutilak alkarri begira, hori hona izango da, bientzako da hori. Francis González Etxabarrirekin gaude hemen, ezin ukatu Hondarribiak hasira bikaina eman diola aurtengo denboraldiari, Hori da, orain arte egin ditugun 4 estropada bikainak izan dira, gaurko ere ikusten ari gara, nahiko ondo goazela txanda honetan ere, eta referentziak ere aurreko txandakoekin ona dira, beraz momentuz bikain. Laugarren kalea, honen alda gaur hemen? Bueno, nik uste dut gaur hemen diferentzia askorik ez dagoela. Agian izearekin eta babesa badagoela kaiarekin, baina nik gaur ez dut uste diferentzia handiri dagoen. 5 Ziaboga, 6 luze, osertzek lehenago esan digu, diferentzia askorik ere bertan ez dela egongo, denek ongi ematen dituztelako Ziabogak. Bai, hemen Ziaboga denek ongi egiten dituzte, Arrauna ere denek ongi egiten dituzte, eta ikusten dugu itxaso ere bare dagoela, orduan diferentziak txikia dira. Sorterik onena, Darribiarentzat, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Bermiotarrak estutzen ari dira orain, dena ematen, 3 segundura hurbilduta eta... Biak oso azkar dabiltza. Eta ikusten ari gara 2 ontzi hauen artean ikeragarrizko parekotasuna dagoela. Sanxenson izan zuen. Hori 16 eta 22. Begira, 8 bizkorrago, progresio horretan, Ibon, zer? Markarekin zer gertatuko da? Errekor demoratan dabiltza. 19 minutu terdi pasatxo, 19:31 eta 52. Oker espanago, Mikel? Bai. Marka eta ea izeak zer egiten duen, Urak ere buelta orentxe emango du, Orentxe genuen, oker espanago. Bai. Zazpirak eta... 42. Hori da. Pasata, 42 dira hori. Zortzi hori. Rekorra ere bai, begira informazioa. 4 segundo, honek dagoeneko, Urdaibai horri ikusiko dute, ezin dutela zaitu, baina oso ondo bideratu da. Begira, Bermeotarrak. Begira, zeharpegi txapazek, Oie, sufrimendu hori, Zer sufrimendu horpegi. Txapela gentzekoa. Lanean ari dira, Lan bikaina bitreniko. Equipo, Olato Bizkarrakin, al suelo, Lau segundu, Hondarribiarrak Urdaiberen aurretik. 3-4 ordabil dantzan. Garbi dago Urdaibek gaur bigarren posto lortuko duela lehen Agustin Aramuru presidenteak esan bezala. Ea gutxienez tartea hain handiaz den zelkapen nagusiari begira. Hala dirudi. Traineru bat, Mikel, hori ez da eserreia. Ziaboga betara, teorian, kale txarragotik. Eta beste askotan bezala, atzetik, Kabo aurre hartu dio Tirani. Hoi dagoeneko, ez da harritzekoa. Gorri hauek, nolakoa diren Kabokoak. Argi bukaerari. Arkaitza baino gogorragoak. Argi bukaerari, 3 segundo Hondarribiaria errekuperatzea. Oso zaila bai, baina ezinezkoa, Eta on kontua da, orain bitrenioek esprina joko dute. Ea, norkazten duen lehenago esprina. Biak igo dute. Horiek ari dira, eman da. Bai, begira ritmoak. Hondarribiak Orio 2-8, tartean Urdaibai 3. Argi dago, hemen dagoela bandera, orezko txanda honetan. Eta bandera Hondarribia bidean da. Baina metroa falta dira oraindik. 280. Hor dituzue bia. 3 aurretik dio, amunarritzen. Hori da. Ea, 20 palaskatu ditu. Hori kudeatu egin behar dute. Nola ote doaz gorputz horiek eta bihotz horiek eta biriko horiek, Motorra bezala eskututa. Eta patroia azelera galioa zapaldu. Gehiago. Hemen ez dago deskuidatzen. Hondarribiaren marka 19 eta 21. 2 segundu. Begira, Bermeotaren motorra.
15 pala eskatu. Begira hankekoa. Begira txapaz. Lehertzeko Sorian donak. Begira. 100 metro Jaun Andreo. Kronoa txikitu egin nahi dute. Hondarribiarrek eta Bermeotarrek. Berriro 3 segundu. Eremuko marka hor duzu egoian. Hondarribi aurretik eta marka. Bai Hondarribia! Bai Urdaibai orain! Ikaragarrizkoa, biek hobetu dute marka, baina errekorra batena bakarri da. Kabo, tiran! Tiranek azken txampan aurre hartu dio Kabori. Haue Galiziarrak, ene, begira Hondarribia, lidertza sendotu du, eta 3. bandera aurtengo ligan. Hau estropada ikusi duguna. Azkenean, 2 segundutik berako errenta. Hondarribiak 19, 29, 11, behin-behineko kronoa Urdaibaik 19, 30, 83. 3. hori jo 19, 18, 4. tiran 19, 40. Eta 56, 5. Kabo 19, 40 eta 89. Beti atzetik aurrera, gogor Galiziarrak. Behin-behineko denborak dira, dantzaren bat izan daiteke. Baina joera hori atzetik aurrera. Joera hor dago. 6. izango litzateke San Juan, 7. Kaiku, 8. San Pedro, gaurko estropadaren antolatzailea. Jarraian azken lautokitan Astillero, Zierbena, Portugalete eta San Bertolameu. Eta Amunarriz, bere mutilak zoriontzen ari da banaka. Eta bitartean ordezkarien armaia honetan, posez gainezka Frantziz González Etxabarri, zorionak. Nola ez, ikusi dugun estropada bikaina, eremuaren errekorra gaindituta, nik uste dut ezin dugula gehiago eskatu. Errekorra hautsita, 3. bandera lehenago ere esan dugu hasiera bikaina. Geldi ezinak zarete? Momentuz oso punto honean iritsi gara, demoraldi hasiera honetara, honek esan nahi du, neguko lan guzti horrek, balio izan duela, zerbaiterako. Orduan gu jarraitu behar dugu, 1000 eta pal, gure lana egiten eta garaipena jarraitzen duten. Borroka beste behin ere, Urdaibairekin. Akaso Orio eta Kaiku mailatik behera daude? Ez hainbeste, nik uste dut 10 segundoko tartean dauden ontziak edozein egunetan eman dezaketela sorpresa edo aurretik egon, kalen arteko diferentzia direla edo nik uste dut hor daudela oraindik. Frantziz, gozatu, zorionak. Eskerrik asko. Hori irifarrea, Frantziz González Etxabarrirena, ez da gutxiagorako, lidertza 8 puntuko tartea zegoen, bien artean, orain, 9 igo dute hori, eta 4 bandera jokatu eta 3 irabazi, eta bestean, Dotore, 2. Bai, beste txanda batetik joan da, eta Hondarribia tarrentzat, harrigarri ondo da liga hau, baina Frantzisek esandako hitzak aztertuta entresak egiten hasita, gaur behintzat, araz esan duen, hemen 10 segundu azpitik, 12 segundutan, begira, 5 ontzi, Hondarribia Urdaibai Orio tiran Kabo, eta 11 segundutan, eta horrek esan nahi du, esate baterako bihar Donostian itxasoan eta bar, olatu pixka batekin, edo zer gertatu daitekela, hori argi dago. Joera horixe da, Hondarribia eta Urdaibai beste baino gehiago dira, baina joera beti ere Hondarribiaren alde. Kaikutarrak hurbildu dira, horrek esan nahi du, Zurinagak patroien zelkapenean aurrean jarraituko duela. Zerrenda ofiziala ez digute ekarri oraindik, baina hala dirudi. Baina horrekin ez da konforme izango, Asier Zurina. Eta Kaiku gaur ia 20 segundura, Mikel? Irabazlearen gandik 20 segundura. 9 eta 86, urrutitxo aukera. Urrutitxo. Egia da, lehen txandatik 3. txandara, pixka bat aldatuko zirela gauzak. Haizeari da horkionez ikusi dugu. Ez, baina Mariaren goera dela eta, ordu bete, eta... Zaila izaten da, lehenbiziko txandatik baldintzak aldatzen ez badira, ohorezko txandan dabiltzan horiek bezala lehiatzea. Beste ritmo bat izaten da, beste lehiak eta ritmo bat izaten da. Eta 19 eta 58 gaur Kaikuk, baina 7. Izan ere aurretik, San Juanek pentsa zer estropada egin duen. Kabok eta Tiranek, Oriok, Urdaibaik, Hondarribiak. Maila ikeragarria dago hemen. Bai, lehen esan dugu 10 segundutan, begira, hori 3. 19 eta 28. Kaiku 7. 19 eta 58. Alde ederra dago
hirugarren izan, zazpigarren bitu tartean Tiran, Kabo, San Juan, gero Kaiku. Biharkoari begira, ohorezko txandan bihar, Hondarribi, Urdaibai, Orio eta Tiran. Bigarren txandan, Kabo, San Juan, Kaiku eta San Pedro, eta lehenengoan, askok espero genuena, Zapalen txandan, Astillero, Zirbena, Portu eta San Bertolameu, Ibon. Hori da, badirudi lehenbiziko txanda horretan, gero olearrik ez dagoela edo favoritoak bihar behintzat lehenbiziko txanda horretan ez direla joango, eta ohorezko txandan, urtea hasieran favoritotzat jotze genituen lau taldetik, 3, Hondarribia, Urdaibai eta Orio. Eta berriz ere, Mikel, laugarren estropa, hau ez da sorpresa dagoeneko, Tiran eta Kabo bikain eta oso hurbil, Oso hurbil, hauek edozein egunetan bandera eramaten badute, ez da ezusteko izango. Eta itxaso zabalean oso ontzi trebea dira. Gizon onak olatuak hartzen eta kuadrilla arriskutsua. Oso artetsua. Hor da, Horiz, Joseba, Amunarriz. Hondarribia baita liderra Jaun Andreok, San Miguel Ligaren 13. edizio honetan. 4 estropada jokatu dita eta 3 bandera irabazi ditu Hondarribiak. Hor da Amunarriz, eta orantxe hartuko dute Xoxak lehenengoz, txapela ere bai, Garagardo Botila erraldoia jarraian, eta azkenik bandera. Eta 3 bandera bai, Mikel, eta gaur ere ez du, Malagan ez du irabazien zuten, arrokeriari gabe, ondo ez dututa, Sanxenxon ere bai, uste dute aurreko txandatik Kabok ikeragarrizkoa egin zuelako, eta gaur ere, bandera jogabe ez dute eraman Hondarribitarrek. Garagardo parrasta ederra bota dio, Iurgiri. Eta orain bandera. Zorionak Hondarribia. La Caixa bandera hor daientzat, marka berria ere bai. Haiek ziren markaren jabeak, eta hori hobetu egin dute. 19, 28 eta 78. Zer gehiago eskatu behar zaio kuadrilla bat, Ibon? Boladan dira, kirolean askotan aipatzen dira boladak eta arratsak, eta abek ez du bai, eta momentuz, bolara honean dira eta aprobetxatu izatela. Jurge aipatu duzu, lehen, Mikel, pasaren artean Portugaleten eguntzen gizona, gaur hortze, maztoz eta estribortik joan dena, eta, urte gogorren ondoren, orain garaipenaren loria ezagutzen ari dena. Agustin Aranburu, Bermeotarren presidentearekin nago hemen, zorionak. Eskerrik asko. Ha sido cauto, pero se han cumplido tus pronósticos. Sí, hombre. Como está Hondarribi, quedar a un punto no está mal. Mañana a ver si se invierten los términos y podemos decir que parece ser que este año los sábados no son los nuestros, pero hemos mejorado. Estabas un poco temeroso con respecto al tiempo, fíjate, incluso habéis mejorado también el récord que estaba establecido. Sí, el tiempo no tanto el tiempo, sino la calle, por lo que decían aquí los entendidos, era un poquito porque es cuando te entra la bocana. Oye, yo creo que hemos hecho buena regata. El último largo nuestro yo creo que ha sido soberbio, ¿no? De 4 segundos ponernos a 1 y pico, yo creo que ha estado bien. Ahora, cogiendo fuerzas para la regata de mañana. A ver si mañana tenemos un pelín de suerte, lo que digo yo, y a los otros tienen un pelín menos, y entonces ya veremos. A ver, mañana es otro cantar, mañana es la Concha y aquí es esto. Suerte, Agustín, gracias. Datuak aztertzen ari ginen, eta irifarrez, Ibon eta biok begiratzen, luze guztietan Hondarribi, taka, eta azkenengo luzean, Urdaibai, Kabo, Tiran, da gero Hondarribi. Hondarribi, eta Aranburu jaunak soberbio hitza aipatu du, eta esan du azkeneko luzea egin dutela bikaina nire hitzaik gaur Bermeotarrek, estropada osoa egin dutela kategoria. Gainean dira, baina, txampona Hondarribiaren alde erortzen ari da, eta Bermeoren kakotxarteko pekatua Sanxenxokoa izan zen. Gainerakoan 4 estropadatik 3, ia Hondarribiaren mailan aritu baita. Hor zailkapena, 47 puntu, 3 garaipen Hondarribiak, Urdaibaik bandera bat, 38 puntu, gero Tiran eta Kabo berdindurik, oreka handia dago bi hauen artean, eta 5. Orio 11arekin, hor zailkapenaren erdian nolabait puntu gutxitan Arraun Elkarte asko, behean 8. San Pedro 25, Kaikuk ere 25 7. Astillero 25ekin, 3 Arraun Elkarte 25ekin, Koska gero, 11 puntu,
Astilleroko 25, Zierbenak 14, Portuk 9, San Bertolomeuk 4 estropada, entrenatzaile aldatu eta hala eta guztiz ere zelkapeneko zuloan dira, bekaldea ari da argitzen. Hori da, tarteak zabaltzen eta joera horiek nolabait finkatzen. Zierbena Porturen aurretik, gaur ere, kale segurazko kaskarrago batetik, eta gaur Meirari ikusi diogu, orain arte ikusi ez diogun zerbait, alegia estropada erdion bat, baina gero berriro ere zulora. Gaur patroien zelkapenean Ormazabal, Manzebon eta Zurinaga, eta patroien zelkapen nagusian, bakarrik da goian, Azier Zurinaga, 6 puntu ditu zelkapen nagusian, gero Irakoitz Etxeberriak 5, Ormazabal 4 punturekin kokatu da, 3. Tokian. Azken protagonista, Sara Gandaren eskutik. Iñaki Arostegi daukat hemen, 3. gaurko estropadan, eta sailkapen nagusiari begira ere, postu bat gorago. Bai, bueno, lehen esan dizuten bezala, bueno, gustu haindako estropakin, uste dugu estropa txukun hain deula, eta, bueno, bihar beste bat Donostin. Bihar beste bat Donostin, eta neskentzako ere hil edo biziko estropada. Bai, neskan kasun, azken finen, astebukaran eta jokatzezu, ja demoradia jokatzen dugu. Eta, bueno, ni uste gaur pauso sendo bat eman deula, pena izan da Ibaikak zentesimagatik postu bajan digula. Baina, bueno, bihar, Donostin usten dut bihar diferentzi gehiago igual egon goia, itxason beti diferentzi gehiago egon goia, eta berriz estropa sendo bat iten deun, eta, bueno, gutxienez gaurko postua defendatzeko gaigean. Hori neskei dagokienez, mutilen estropadari dagokienez, gaurko estropadarekin aurreko asteko arantzak endu duzue? Bai, bueno, leheno esan dizutena, ez? Lehengo aste gure estropadakin baino gehiago amorrautagatu ginen emaitzakin. Gu nahiko lasai etorri ginen, mutilak ez zituzte sensazio txarrak euki, Malaga baino estropa hori egin zutela ere esan zuten. Eta ez dizut, alde hortatik oso lasai gaude, badakigu ze talde daukagun, Igor ere ja esautze de, 4 urte damaki hemen Igor Makaza gurekin lanen, badakigu nolako entrenadoria daukagun, eta, bueno, oso lasai gaude, ez dizut. Eskerrik asko! Venga, eskerrik asko. Hondarribiarrak hortxe, koarrila soriontzen eta haien gana, zaleen gana mutilak. Irudi ederra hau, gure emanaldiari bukaera emateko. Eskerrik asko guztioi. Gaur Portuan, Pasaian, bihar Donostian, Kontxan, itxaso zabalean. Gure itxasuan, amorratzen gaude lehenbiziko lantzak ikusteko, Mikel. Ederki ba, jaun Andreok, ea, bihar nolako estropada dugun, bukatu da gaurkoa hemen, emakumetan gogoratu, gaurko garaipena San Juan Darre lortu dutela, baina 3 postu direla hor jokoan, Euskotren Ligan hauekin batera aritzeko, emozioa izango du horrek eta baita ere delegatuen armaila horretan. Sara Gandara hor izango da, tentsioa, zalantzarik gabe emakumeen lanak bihar izango du hor jarraipen berezia. Bai, batez ere nesken estropadari dagokionez, sekulako tentsioa izango da. Gaur ere ikusi dugu hemen, eta ez bakarrik nesken estropadari dagokionez, baita gizonezkoen estropadari dagokionez ere, batez ere lehendabiziko txandatik, orezko txandarako aldeak asko aldatu direlako, aldeak haunditu egin direlako hobe esan da, eta beti bezala gertatzen denean hemen ordezkarien armaila honetan tentsioa eta urduritasuna nabaria izan da gaurkoan ere, eta bihar beste estropada bat, batzuk eta besteek esan digutenez, beste egun bat da, eta hori ere borrokatu beharko da. Ederki ba, eskerrik asko, bihar, antxe izango gara 12:00, Donostian zuei estropada zuzenean eskaintzeko. Lankide guztion izenean, eskerrik asko eta ondo bizi.